Etasun sailak ikerketa beka baten deialdea egitea erabakizun, joan urtean, 2010 urtean. Ikerketa beka honen helburua emakume baserritarren inguruko historia jasotzea, lantzea eta herritarrei transmititzea zen. Erabakia hartu zen nabarmeladerako historian zehar emakumeen ikusgaitasun sozialaren defizita. Izan ere, oso gutxitan, jaso izan dira emakumeak gizartearen edo ekonomian edo eta politikan egindako ekarpenak. Eta hori dela eta garrantzitsua da emakumeek izan duten papera ikustaraztea eta jendarteari egindako ekarpenak ezagutzera ematea. Gai hau, baserriaren eremua eramaten balin badeu, oraindik nabarmenagoa da emakumeen papera erabat ikustezina izan dela hainbat eta hainbat urtetan. Historikoki baserriko emakumeek ikustasun hirukoitza izan dute, alde batetik emakume bezala, beste alde batetik landa biztanle bezala eta beste alde batetik euskalduna bezala. Usurbilgo herria dakizuen bezala baserriari lotutako herri bada, horrela izan da historian zehar, eta emakumearen papera aztertzeko beka bat planteatu genuenean, baserrietako emakumeen errealitate hori ikustaraztea beharrezkoa zela, pentsatu genuen. Baserriaren zutabe eta baserriaren iraupenaren helduleku izan da askotan emakumea, gehienetan esateagatik. Baina hau ez da inoiz aitortua izan. Errekonozimentu hau Euskal Herriko emakume baserritarrei sortzaile eta udal bezala Usurbilgoei horrelako zerbait zor geniela ere pentsatu genuen eta horregatikan bultzatu genuen beka hau. Hauek izan ziren, egitasmo honen arrazoia eta helburuak. Hortik aurrera, Parekidetasun sailak hartu zuen bere gain egitasmo honen egin beharrak eta Enara Arbizu zinegotziak, Parekidetasun zinegotziak nire altxu teknikariarekin eraman dute aurrea egitasmo hau eta orain nireak azalduko dizue pixka bat beka hau nola planteatu egin zen. Enara, nireak ez Enara. Bueno, arratsaldeon guztioi. Ni pixka bat hori bekaren ibilbidea zen izan da kontatuko dizuet. Deialdia atera aurretikan, egin genuen lehenengo gauza gaia pentsatzea izan zen, ez? Eta gaia hori, azkenean Usurbilko emakume baserritarren bizi izan duten errealitatearen azterketa izango zela erabaki genuen. Genuen helburua izan zen pixka bat hori Usurbilko emakumeen baserritarren historia, behaien ahotatik eta hori historia zatitxo bat jaso, ikuspegi feministatik landu, gero historia hori eta herritarrei transmititzea. Hori izan pixkat helburua. Behin gaia erabakita, epaimahaia osatu zen, eta epaimahaia 5 pertsonek osatu genuen, bata Usurbilko alkatea den Mertxe Aizpuruak, udaleko teknikaria den Nerea Altxuk, historian aditua den Ana Izagirre herritarrak, antropologian aditua den Miren Urkijok eta nik. Lehenik eta behin, pixkat eskerrak emaniko nizkieke bai Miren Urkijori eta baita Ana Izagirre herritarrari, bertan beraien denbora eta egindako lanagatik. Eskerrik asko. Bestaldetikan, ondoren, behin maila antolatutakoan, egin genuena izan zen lanak baloratzeko irizpideak zeintzuk izango ziren adostu. 3 irizpide hartu genituen kontutan, bata izan zen proiektuaren txostenaren kalitatea, 40 puntu eman genuen gehienez, bigarrena proiektuaren originaltasunari beste 10 puntu gehienez, eta azkenik honen antzeko ikerketak edo lanak egin izanari, horri ere beste 10 puntu eman genizkion. Bekak 10.000 eurokoa izan da, eta bertan aurkeztu diren lanak, gutxi gora bera 10-12 lan izan dira, maila nekoa gehiena, baina irabazleak Leire Urkidi eta Maitane Arnaizek aurkeztutako lana izan da. Hauek planteatzen zigutena zan Usurbilko azken 50 urteko emakume baserritarren errealitatearen azterketa egitea, eta beste alde batetik ere aurkeztu ziguten edo proposatu ziguten dokumental bat egingo zutela. Ikerketa honetan edo lan honetan, elkarrizketa sakonak eta erdirekiak izan dira, egin dituzte beraiek,
Eta lan horren emaitzan gai desberdinak hartu dituzte kontutan. Familiaren arteko harremanak, hezkuntza bera, lanaren banaketa, nola zen, sexuen arteko harremanak eta bestean baikai, ez? Egin digutena izan da pixka bat Usurbilko emakume baserritarren azterketa 50 urte hauetan, ez? Azterketa horren edo historia txiki horren argazki txiki bat, ez? Egindako lan honekin, udaletikan edo pentsatu dugu, liburu bat argitaratzea. Liburua argitaratu eta baita dokumentala ere. Dokumentala ere aterako dugu, eta pentsatu da dokumentala etxe guztitara banatzea. Pentsatzen dugu doain banatuko da etxe guztitara eta gehienez 2 hilabete barru edo etxeetan aurkiko dizute. Gaur ikusiko dugun dokumental hau. Eta besterik gabe batipat hori eskerrak eman bertan parte hartu duten emakume guztiei, eskerrak eman beraiek hartutako denboragatik eta beraien esperientzia edo guri herritarrokin konpartitzeagatik. Eta orain Maitanek pixka kontatuko dizue lanaren nondik norakoa. Arratsaldeon. Hasteko esan 2013ko udazkenean hasi ginen lan honekin eta gogoratzen dute astear geundela, bertako herriko emakume baserritarrez galdetuta, jendeari galdetuta, hainbat baserri izen eta hainbat emakume izenen artean, gogoratzen dut norbaitek esan zegoela emakume baten izena eta gero jarraian damutu egin zen, ez, horrek ez du lan egiten. Eta esaldi hori hiltzatuta geratu zitzaigun, izan ere gezur borobila da, ez baitago lanik egiten ez duen emakumerik, ez behintzat Usurbilgo baserrietan. Eta esaldi hori bera izan zen, nolabait esateko gure lanaren abia puntu izan dena eta gure lanaren iparra markatu dena. Izan ere gure lana 5 ardatzetan egituratu dugu eta lehenengoa horixe bera, emakume baserritarrek Usurbilen egin duten lana. Asko izan dira emakumeek egindako lanak, nekazari dira baserretako baratzetan, bertako abereak gobernatu dituzte, saltzai bila azokatan, Donostian eta inguruko herrietan gobernalekutan gobara egin, bertakoak etxekoak zaindu, elikatu, ezi eta hainbat balore eta ohituren transmisore izan dira. Baina ez hori bakarrik beste gai batzuk ere jorratu ditugu gure lanean. Bigarren ardatza nolabait esateko garai bateko bizimodua izan da, hori jaso nahi izan dugu. Gerra ostea, erlijio garai hartan izan duen garrantzia, ohiturak eta orduko bizitzaren apaltasuna, soiltasuna nolabait esateko. Generoaren ikuspuntua ere jorratu izan dugu, lanak aipatu ditut aurretik, baina lan horiek nola banatu diren emakume ala gizona izan ezberdina izan baita. Bizitza publikoan zelako presentzia izan duten emakumeek eta zelakoa gizonek botere harremanak eta emakumeek horren aurrean izan duten konplizitatea eta erresistentziak ere jorratu ditugu. Baserriko bizitzak eta baloreak izan da beste ardatzetako bat, lurrarekiko daukan lotura, elkartasuna eta auzolana eta lanaren garrantzia. Eta azkenik baserriaren gaur egungo egoera. Eta baserriaren gaur egungo egoeran elkarrizketatan jaso dugunaren arabera ez da erraxa, eta horre erakundeek eta gizarteak oro har badu zeregina. Baserriak galduko balitz, zelako ondasun historiko eta kulturala galduko litzatekeen, eta baita gazteek baserriari heldu nahi badiote zelako erronkak dauzkaten aurrez aurre. Horiek izango lirateke gure lanaren 5 ardatz nagusiak. Lehen ere aipatu dizuet 2013 eta gogoratzen dut udazken hartan nola heldu ginen eta nola hasi ginen elkarrizketak egiten. Artean oso gutxi genekien herriaz eta baserri batetik besterako bideak plano baten laguntzaz egiten genituen. Belarriak ere ohituak ez genituen bertako hizkerara eta gogoratzen dut egin genuen lehenengo elkarrizketa Joakina Olasagastiri egin geniola.
goratzen dola hartu gintuen berak bere etxean. Eta bueno, lehenengo elkarrizketa horren ostean beste hainbat elkarrizketa etorri dira, emakume asko ezagutu ditugu, asko behin baino gehiagotan elkarrizketatzeko aukera izan dugu eta plazerra izan da benetan Usurbil ezagutzea eta zuek bertako emakume baserritarrak ezagutu ahal izatea. Asko ikasi dugu beraiengandik eta gauza batzuk guretzat gordeko ditugu, baina beste batzuk dokumentalean eta liburuan islatuta aurkituko dituzue. Eta ikasi ditugun gauza bien artean, lanean ondorio nagusiak hainbat izan dira, batetik baserria ez dela txuri alabeltza edo piak dauzkola bere baitan, bai alde txarrak eta alde honak, alde txarretan lanaren karga, genero desorekak eta horrelakoak, baina bestetik elkartasuna, naturarekiko lotura, bizitzaren soitasunean zelako biziposan dagoen baserrian. Eta bestetik elkarrizketa askotan jaso dugu, nola baserriko bizitzan, garai bateko bizi estiloa lausotzen ari den, autohornikuntzan oinarritutako bizitza, gaur egungo gizarte modernoan ez dakigu eutsi ahal izango dion. Eutsiko badio bintzate aldatu egin beharko du, moldatu. Galtzen bada, gauza asko galduko lirateke. Ekarpen handiak egin dizkio, ez da, baserriak euskal kulturari, euskal iruditerian garrantzi handia dauka, paisajistikoki, baserriak basoak zaindu ditu eta ingurua asko zaindu du, baina ez hori bakarrik jaten ere eman digu, eta pertsonak ere zaindu ditu. Elkarrizketatu batek esaten zigun moduan baserriaren bihotza berreskuratu behar dugu. Baina esaten dudan bezala berreskuratu edo bere horretan mantentzea oso zaila izango da gaur egunean. Eta eraldatu beharko dugu behar eta nahi dugu. Baserrietan ere injustiziak egon direlako generoaren aldetik emakumei begira. Baserriko lanak nahiko ikusezinak izan badira, pentsa ezazue emakumeen lanak nolakoak izan diren, ikustezintasun bikoitza jaso dute. Eta hori gure lanean erakustea, hausnartzea eta eraldatzea dugu helburua. Orain dokumentala ikusiko dugu eta esan beste gabe elkarrizketatuen testigantza jasoko ditugula, batzu dira garai bateko oroitzapenak, besteak gaur egungo hausnarketak, guztiak uztartzen eta josten saiatu gara Usurbilgo baserriko unibertsoa erakusteko eta hoxe, espero ezagun zuei ere gustatzea. Baina aldez aurretik gustatuko litzadake eskerrak ematea batetik Usurbilgo udalari eta parekietasun sailari lan hau egiteko aukera emateagatik eta laguntzagatik, aipan berezian ere ari gure ondoan egoteagatik eta emandako laguntzangatik. Eta bestetik irudikateko lagunei, antxe daukagu Ander Salsamendi eta Unai Ugarte, zuek gabe etzan posible izango dokumental hau egitea, oso ondo egin duzue lana, primeran egin duzue. Eta azkenik gaurko protagonistak eta omenduak aipatzea. Mila esker Aitziberri, Eiderri, Loli, Maria Jesus, Maritxu, Antxoni, Maria Arantxa, Maria Luisa, Carmele, Maria Jesus, Maria Pilar, Carmen, Elena, Arantxa, Pilar, Begoña, Milagros, Arantxa Arrate eta Neritz, Maria Jesus, Maria Pilar eta Lourdes. Eta aipamen berezia egin nahi nieke utzi gaituzten Maria Luisa eta Joakinari. Zuei ere doakizuela gaurko omenaldia.